Batez be, pertsonak hasten direnean, igual bere nortasuna, bere egoera pertsonala, kilikolo ikusten edo, laguntzeko, bakardadea ekiditeko eta ozio eta intelektualki, baina fisikoki ere mantentzeko eta lusatzeko denboran zerbitzua da. Gela hontan egingo da batez ere zerbitzua, gero beste aktibitate batzuk, ekintza batzuk gimnasioan, eta gelan badago telebista bat, liburuak, pizarra, arbela digitala, eta hainbat gauza egiteko, bai ozio bakarrik ez egoteko, eta lagunak egiteko bebai, eta batez be erlazionatuta egoteko, gizarteratuta egoteko.